Euskadiko elikaduren eta edarien industriak sektorearen erradiografia egin du Bilbon eta horretarako orain 2 urte izandako ekoizpena neurtu dute. 4.005 milioi euroko fakturazioa izan zuten. Datua ona da, 47% egin duelako gora. Edarietan Arabako Errioxa eta Jakietan arrain kontserba dira zutabe nagusiak. Elikaduraren eta edarien industriak Euskadiko barne produktuaren ia 11% eragiten du. Orain 2 urteko jardunari argazki atera dio sektorearen klusterrak Bilbon eta bertatik hori ondorioetako bat. Bigarrena izandako hazkundea. Enpresak ere aktibatzen dauz, fakturazioa igo eginda. 4.500 milioi eurotako fakturazioa neurtuta dute, 47% gora egin ostean. Elikaduretan aipatzekoa arrain kontserben garrantzia, edarietan ardoarena. Elikagaien eta edarien industriak bere buruari egindako argazkian, erraz nabarmentzen dira Arabako Errioxaren ardoaren bueltan ibiltzen direnak. Eurak dira atzerrira gehien saltzen dutenak. 220 milioi euroko balioaz saldu ere. Nosotros vendemos sobre todo en la zona en Alemania, en Inglaterra. Etorkizunera ere begira dira guztiak eta maiz osasuna agertzen da ekuazio berrian. Alde batetik vitamina D gehigarri badaukana, ez? Veganuek eta behar plus hori ukitzen dute. Adibiderako are osasuntsuagoa den ogia ekoiztea.